Gaur, Speed Cups jolasarekin gatorkizue. Arreta, bizkortasun mentala eta erreakzio abiadura lantzen dituen jolas bat da. Espazio pertzepzioa antolaketa ere lantzen dugu. Guazen ikustea zer dakarren. Hasteko 6 urtetik aurrera dela jartzen du, 2-4 jokalari entzako. Instrukzioak, txirrin bat, karta multzo bat, eta kubuliete batzuk. Hauek partaide bakoitzari banatuko dizkiogu. 4 daude, beraz, 4 pertsonak gehienez jolastu dezake. Jolasak zertan datza. Karta hauetan erronka batzuk jartzen dizkigute. Kasu hontan, kolore hauek hola datoz, orden honetan, eta guk egin beharko genuke. Gure kubileteak orden horretan jarri. Jartzen dugun momentuan, txirrina jo behar dugu. Besteek, gerora berdin egin behar dute, hori da. Lehenengo txirrina jo duenak, konprobatuko genuke, ea ondo dagoen, ondo egongo balitz, karta eramango luke. Karta bukaeran puntu bat bezala izango da. Bi aukera ditugu hauetan. Horizontalean egotea edo hau bezala vertikalean egotea. Vertikalean egotenz gero, horrela, bata bestearen gainean jarri beharko genuke. Bukatzean, txirrina. Konprobatuko genuke. Eta ondo dagoenez, karta niretzat izango litzateke. Hurrengo karta jolasteko beti aurreko partidan bukatu bezala hasiko genuke. Esan nahi dut. Orain ez genituzke desegingo, baizik eta horrela utziko genuke hurrengo karta jolasteko. Hauek berez buruz bera egon beharko lirateke. Hurrengo karta dago nuke eta hemendik hasiko ginateke. Txirrina. Bale, nik jodeten lehengo, orduan. Konprobazioa egiten degunean, zer ikusten dugu? Nik gaizki egin dudala. Orduan, gaizki egin badet, txirrina hurrengo joduenari konprobatuko diogu. Berak ondo izango balu, kasua baietz joa da, berarentzat izango litzate. Eta ez dauka misterio gehiagorik. Karta guztiak bukatzen direnean, jolasa bukatu egiten da, eta bakoitzak zenbat karta dituen kontatuko genituzke. Karta gehien dituen jokalariak irabazi egingo luke. Beraz, badakizue. Gure etxean norbaitek atzo probatu zuen jolas hau eta bere urtebetetzetarako eskatu egin nahi du. Beraz, jokatu, probatu eta gozatu.